Gaur gure 6. programa dugu, ez da, sexuan hazi ezi programa hau da, batez ere, sexuari buruzko gauzei buruz hitz egiteko, eta gaurkoan, sexualitateak dituen arriskuei buruz hitz egingo dugu. Egia da guri, pertsonalki eta profesionalki arriskuei buruz hitz egitea ez zaigula gustatzen, baina bai, programa hauek eskaini zizkigutenean, ikusten genuela igual publikoak, honi buruz ere jakin nahi duela, eta orduan, interesante iruditu zaigu gaur arriskuei buruz hitz egitea, transmititu daitezkeen gaixotasunak, ditugun beldurrak, eta pixka bat horren inguruan arituko gara gaur, ez da Iratze? Bai, batez ere etortzen zait, arrisku gidatzen nahi garen, arrisku kartel bat kusten dugunen, gure atentzio guztie arazgaten da, Eta sexualitateak inpasten denare, hau berdin da, eran nahi dut funtzionamendu berdina dugu. Arriskuak aipatzen dugunean, gure begirada gaten da horrat, Eta ez dugu lasai hartzen eta ez dugu denboraik maten jakiteko zer dagoen arrisku horien gibelian, Seguraski daudela duda unitz, seguraski daudela beldurra unitz, seguraski daudela debekoa unitz, hezkuntza sexuala, mila gauza, Baina nola, aipatzen den izeberran bezala, violentzia egoeretan eta, gauza desberdinetan ere bai, gaineko arrisku idakusten duguna, Bai, hori da, eta sexualitateak ere dituela hainbat geruza, Orduan horietako bat agian izan daiteke hau, arriskuei buruz hitz egitea, baina ez da bakarra. Orduan, nolabait ere saiatuko gara saio honetan arriskuei ere nolabaiteko buelta hori ematen, Ze garai batean bai, eta honik uste aipatu behar dela, egiten zen sexu hezkuntza, duela 20-30 urte, oso sexu hezkuntza gutxi egiten zen, hori ere egia da, Baina gutxi egiten zen hori, gehiago zegoen bideratuta arriskuei buruz hitz egitera, preserbatiboak nola erabili, zer egin horrelako egoeran aurrean, haurdunaldiak ekiditeko nahian, eta horrek badu zergati handi bat, eta egia da, IESa, sida horribili zela pilpilean, eta gaur egun, sexu bidezko infekzioak, gure gehiago gustatzen zaigu genitalen bidezko, edo genitalen bidez transmititu daitezkeen gaixotasunak edo infekzioak, sexu hezkuntza hortan zentratu zen, batez ere haurdunaldi horiek eta sida hori ekiditu nahian, Orduan, estatuek eta gobernuetatik ere egin ziren kanpainak oso bideratuta zeuden hortara. Orduan, guk ere jaso genuen sexu hezkuntza izan zen hori kontuz mezuarekin. Kontuz mezua, haurdun gelditu zaitezkete emakumeak, kontuz gaixotasunak transmititu daitezkela, plazerra sentitzen den bitartean, orduan gaur egun egiten dugun sexu hezkuntza, eta gure programetan horrela saldu eta horrela egiten dugu, lanabait ere buelta ematea. Bai dakigula horri buruz hitz egitea, bai dela importantea, baina ez da hori bakarra, Bai, eta uste dugulako ere bai, arrisku hauek ulertzea, edo realitate desberdinak pasten aldirenak ulertzea arrazbaliogarria dela, baina aldi beran ez baldin badugu nolabait ereiten bertze eremu batzuk gure gorputza ezagutzeko egon garen solasean, plazerra, desira, mila eremu esploratzeko, hor galtzen nahi gara, berriz ere gaten gara, lehen aipatu dutela, beldurra, debekuak, eta horrek egoeretan patzen du, persona berdin zai gazte, berdin zai, baina zete situretan, ze egoeretan gelitzen gara, gure elkarretaratzetara edo harremantzera, gaten baldin bagara beldurretik, arriskutik, dudetik, eta emakume gehien bat pastu zaiguna izan da, beldurra usartu dakutela, Eta bertzasun arketa bat, sexu hitzara biltzen dugunean, ze polite den batzutan gelditzea pixket eta erratea. Zerra nahi dut sexu hitz honekin, Aipatu duzun genital bidez transmititzen diren infekzioak, guk hor lan egiten dugu ere bai, lenguaiakin eta hitzak, sexu hitza, pixket bertze leku batean, askoz ere politago, askoz ere amableago den, eremu batera eramaten. Dudik gabe, ze hori ere bada, erra nahi dut, arriskuak maten dakun, arriskuan euritakoan azpien, solastuko dugu, perspektiba hontatik. Baina, bertze euritako baten azpitik, igual solasten aldugu, ez bakarrik hizkuntza, bizipen eroso eta atsegineko egin. Bai.
Bai, egia da, ez? Badirela genitales bidez transmititu daiteken hainbat infekzio, ez? Gaur egun adibidez klamidiak, ez? Osasun bidean eta etengabe ari dira, ez? Kasirretan aipatzen, kasirrak dira normalean bikoteentzako, ez, dauden, edo familientzako dauden osasun gintzaren barruan dauden programa berezi batzuk, non, ez, normalean osasun etxeetan, ez guztietan, ez, herri txikietan ez daude, baina demagun eskualdean, ez, Elizondon edo Iruña herrian, ez, badirela hainbat zentro, garai batean emakumeentzako zentroak zirenak, gaur egun dira kasirrak, centro de atención a la salud sexual y reproductiva, eta hor ere, ez, matrona ginekologoak daude, eta haien, batzuetan, ez, elkarlanean ibiltzen gara, eta haiek behin eta berriz ari dira aipatzen, ez, klamidien asuntoa gero eta handiagoa dela, ez, iesa ere ematen du, ez, gorakada bat ere eman duela azkenengo urteetan, orduan, hor ere, noski, ez, hori existitzen dela, eta nolabait ere, babestu edo jakinaren gainean egon bar garela, igual gaixotasun horiek ekiditu nahian, ez? Eta orduan, hor informazio hori dugula komeni da, ez? Informazio hori ukitzea, baina ez dadila izan nire topaketearen abiapuntua. Hau da, kontuz ibili bar naiz larrua jotzen dudanean, edo norbait masturbatzen dudanean, edo musu bat ematen dudanean, ze horren atzean dagoena, aipatzen zenuena, ez, beldurra dago, orduan, horren atzean dagoen hori, ni horrela noa topaketa horretara, ez, eta hau ere, prisma hori, edo ikuspuntu hori, edo behintzat abiapuntu hori aldatzen baldin badut, ni gozatzera noa, ez, eta hortik noa topaketara, segura eski desberdina izango dela, ez, faktoreak ere desberdinak direlako. Bai, eta haunitzetan, genital bidez transmititzen diren infekzioetan, ez, genital bidez transmititzen direla, baina zer ematen daku beldurra, edo nondik abiatzen da hau ere, gure praktikak berriz ere genitalizatuak daudelako. Orduan, eta genitalizatuak eta batez ere koitoan, ez? Eta orden hor sartzen zaigu beldurra, desiratu ez diren ordunaldiak, ez? Batez ere gazteak garenean, uste dugulako praktika bakarra dela, edo praktika legitimoena, edo ez? Edo, hau aipatzen zinun lehen, ez? Itxaso sekuentzia bat maten du pastu barra dela topaketetan, ez? Osea, lehenengo laztadanak musuak ez iduridu, aurreko saioan aipatzen ginena eskalonak. Hori da. Berotzen goazela, ez, eta berotzen garen hortan, agian, ez, gure genitalak ikutzen alditugu, agian batzuetan sexuala praktikatu dezakegu, eta bukatzen da koitoarekin. Koitoa, orgasmikoa baldin bada, biontzat. Hau, hori izango zen, ez? Errezeta magikoa, ez? Hau ez da beti gertatzen, ez da horrela izan behar, edo igual bai, baina ez da beti horrela izan behar, ez? Orduan, horri ere, nolabait ere buelta eman nahi diogu, ez? Ez da sekuentzia bakarra, sekuentzia 1000 daude, segurazki errepikatu ezin diren sekuentzia gainera, ez? Eta nolabait ere, sartzen baldin bagara beti eskema horretan, gure bizitza sexuala oso aspergarria izango da. Dudik gabe. Ez? Beti baldin bagaude horretan, ez badugu gauza berriak esploratzen, behira zenbat aukera ditugun, ez? Zenbat modu dauden, ez? Gure gorputzaz gozatzeko. Hori ere nik ustez, importantea dela, ikusentzunleok ere jakitea, hainbat aukera ditugula gure gorputzarekin jolasteko, divertitzeko, bai bakardadean, bai beste pertsona batekin, bai taldean, dena delakoa, ez? Baina, hortxe ere zenbat modu eta zenbat aukera dauden ere, batzuetan, mugatuak ditugu, baina gure buruak mugatuak batzuetan daudelako, ez? Bai, ze hontan ere bai, batugun eskema sozialak edo patroiak, aipatu dugu, baina gehiago, koito aldudare bai patroi heteroarau batetik, eta orduan nola egiten dugun ere bai, heteroak ez diren bertze harremanetan sartzea ere bai, ez? Koitoaren praktika, erran nahi dut, bertze praktika bat gehiago delako. Igual galdera da elkarretaratze batean edo harreman batean beharrezkoa da koitoa? Egun zertako, igual bilatu behar dugu berriz ere galdera, zer bilatzen dugu elkarretaratze honekin, o zer bilatzen dugu egoera honekin, edo nik zer bilatzen du zurekin momentu hontan, ez? Koito aukera bat da, bertze 1000 gauza egiten aldiren bezala. Egia da, aukera bat da, eta igual arriskua ontara bueltatzen, arriskua alarma duen praktika, baina aldi bereaz legitimatuena den praktika. Orduan ere, batzutan da, ez?
kuriosoa sortzen den ambivalentzia hori, ez? Da, como, kontuz, baina hau da imar dena. Orden zu, ez? Nola atzara egon behar momentu batean, beldurtua, liberan intrigatua, urduri, nahasten zaizkizu hor, ez? Mozio guztiek. Bai, eta noski ez, honekin ez dugu esan nahi ez daudela arriskurik. Ados, badaude, baina etxetik kalera ateratzen garen bakoitzean ere, edo auto hartzen dugun bakoitzean, edo zer dakit, bidai bat egiten dugunean, edo ez dakit, beti dago arriskuren bat, eskailera batzuk igotzean, jeistean ez, bizitzak ere berak, ez sexualitatea bakarrik, bizitzak ere badituelako hainbat arrisku, ez? Eta orduan, bueno, pues ez dakit, etxean geldituko gara, arriskuak esateko, etxean ere daude arriskuak, ez? Sukaldean erre gaitezke, ez dakit erori gaitezke, ez? Hau da, badaude hainbat arrisku, baina hori, esaten dudana, ez bakarrik sexualitatean, ez? Hainbat ere mutan ere ematen diren arriskuak daude. Gurera etorrita, bai, badaude, bueno, ez, genitalen bidez transmititu daitezkeen, eta baita ere, ez, ahoarekin transmititu daitezkeenak, batzuetan ere, ez, kombinazio hori, hau, begira, infekzioetan, osasun bidean lan egiten duen mediku bati aitu nion behin, eta gustatu zitzaidan, ez, eskema hau nola, genital bidez bai transmititu daitezkela, eta baita ere aho genital edo genital aho transmititu daitezke, ez? Hau da, ukitzen dugunean norbait, ez eta genitalak edo musukatzen dugunean norbait, ez dago nolabaiteko sexuen bidezko infekzioak hartzeko edo transmititzeko arriskua. Baina, bai agian besteren bat, nik musu bat ematen dizut zuri, katarro bat pasatzen dizut, edo dena delakoa, ez? Bueno, horre ez, COVID-ak ere erakutsi dizkigu hainbat gauza, ez? Baina, bai mesua transmititu dezakegu, bueno, ukitzen ez dela transmititzen, ez? Adibidez, IESa edo horrelako beste gaixotasunak ukitzen bera ez? Orduan, demagun nik IESa dudala eta zuk ez, bueno, harremantzen baldin bagara, seguraski, segun ze praktika agian bai arriskua dugula, baina beste hainbat praktika izango ditugula, gehiengoa izango dela. Hori da, gehiengoa izango dena, ez duela arriskurik, ez? Eta honekin ere importantea da, eta adibide honetan demagun nik ez dudala, kasu honetan zurekin ez dakit, praktikaren bat arriskutsua egiten dudala, eta zuk ere beste norbaitekin ere liatzen baldin bazara, agian ere nik pasa dizudan gaixotasun hori, agian zuk ere pasa dezakezu, ez? Orduan, bueno, hau ere importantea da, eta nik uste hor, osasun alorrean dauden espezialistak eta hor etengabe ari direla, ez? Preserbatiboaren erabilera azpimarratzen eta bai importantea dela hori, ez? Bai, baina begirada igual da sanitarioagoa, ez? Eta beharrezkoa, baina da begirada sanitarioagoa bat eta ez zain igual sexologikoa. Hori da, bai. Ez duela kentzen, batak bertzea. Hori da. Bai, eta egia da, ez? Nik preserbatibo bat erabiltzen baldin badut eta beste pertsona batekin gero eratzen baldin banaiz, bueno, ba igual bai, ekidin ditzazke dala gaixotasunen bat. Baina, preserbatibo erabili gabe beste hainbat praktika egin daitezke, eta hor ere ja mozten dut, ez? Gaixotasun hori, pasatzea edo infekzio hori, pasatzearen arrisku hori, ez? Hau da, hainbat mekanismo daudela, ez dela bakarrik preserbatiboaren erabilera bai edo ez, baizik eta, bueno, hainbat mekanismo daudela ere, ba, hoiek ekiditeko. Bai, eta tortzen zait, ez? Honekin bi gai tortzen zaizkit, alde batetik preliminareak gaizki deitutako preliminaren praktikak, ez? Igual, errandugun eskalon honetan, ez? Sekuentzia honetan, hasierakoak direla preliminare batzuk, eta berez, dire praktika hain, bai, plazergarriek, gustagarriek, desiragarriek, ez? Eta jende honitzen dako, beren praktika orokorrak, ez? Eta nola man bueltare bai preliminaren asunto honei, eta aldi berean, beldurrak, erran nahi dut, beldurra da emozio bat universala, ez? Erran nahi dut, personen gehiengoak batugu bos emozio unibertsal hauek, eta beldurrak maten digu pista bat ere bai gure buruek, ez? Zerbaitek, edo, bueno, alarma bat, ez? Eta horren patzen da posizio batean, orden, sexualitatean ere bai beldurra sentitzea zilegi da, ez? Edo zerbaitek beldurra matematzu zilegi da, eta entzun inbar garela, ez? Ez honengatik sexualitate guzti utzi alde batera, baizik eta, bueno, igual, hor badut zerbait nahi dutena biretu, edo hau pastu den egoera hau ez zai bat ere gustatu eta sentitu naiz, ez, beldurtue. Orden, nola zilegin eta solastu, bai beldurretaz, bai arriskuetaz, baino sexualitatean barnean, baino bertze marko batetik, maten den aukera ere bai. Bueno, nire tortzen zai pixket, argi punto bat, ez? Maten duela igual ere bai sexologiak, eta da, como aukera desberdinek, modu desberdinek, ni naiz zentroa eta nik
ikusi behar dut nola nagon, zer nahi duten, ez? Nola bertzea ere bai, zentroa izanen den. Hau Efigeniok solasten du La Casa de los Sexos deitzen du, ez? Hori da, aipatzeko Efigenio Mezua da, estatu mailan dagoen sexologorik, esango genuke ospetsuenetariko bat, ez? Ja, bueno, baditu ja bere urteak, ez? Gu bere ikasle izan gara. Bere ikasle izan gara, hori da. Eta, bueno, gaur egun, ez, bueno, hainbat testu eta hainbat ikerketa egin ditu berak, eta, bueno, hortik ere, nahiko informazio iturri handia da guretzat gaur egun, ez? Bai, eta nola berak, nola Efigeniok erraten duen, no? Bakoitza du gure temploa, ez? Eta templo honen barnean nola pasten diren hainbertze gauza, pues hori erran duguna, sexualitatea, erotika, desira, plazerrak. Baina zeinen kontziente izan barra garen nire temploan nina izen bezala zu zarela zure temploa, ez? Eta nola ulertu bar garen bi templo hauetan. Ez? Sortzen igual espazio bat, pues biendako arriskutsu ez dena, beldurrik sortzen ez duena, eta alrebes, ez? Jo, zeinen importantea den, egie da, ez den garela haunitz zer ez, baina ez hainbertze zer bai. Ez orden kostatzen zaigu igual, bat, hau ere izaten aldera arras hildopo egite, zein garrantzitsu ez ezkoak hartu eta ez ezkoak ematea, baina zein garrantzitsu ere bai, zer bai, zer nahi dugun, eta nola nahi dugun. Osa, tortzen zaigunean ja gainetik mana, hau ezin da, hau posible da, hau zilegi da, hau ez da zilegi, baina gure templo honen barnean nola pasten den gauza berdin, ez? Eta igual da, interesgarriago jaitzea, ez? Bai. Bai, eta honekin batera ez, aipatzen dituzun emozioietatik aparte ere, ez da erreza batzuetan, norbaitekin egotea, edo nornen bere buruarekin egotea, burua sartzen da, ez? Batzuetan, nik ere konsultan ikusten dut askotan, ez? Burua sartzen da gure praktiketan, ez? Eta batzuetan buruare kanpoan utzi behar dugu, eta ere kanpoan utzi, ezin dugu guztiz utzi noski, baina igual gorputzari, ez, lehentasuna eman behar zaio, eta besterik gabe gorputzak dituen sentsazioekin jolastu, ez? Baina batzuetan buruan, hau ez dagokia, hau ez dakizzer, ez? Eta batzuetan urduri gaudelaren seinale da ere, eta leku ere egin behar zaio horri. Urduri nago, eta ez da zer pasatzen, eta batzuetan ere igual aipatu dezaket. Haizu, urduri nago momentu honetan, ez? Edo hau ez gustatzen ari, edo dena delakoa, ez? Baina batzuetan ere bikotean ez dut esan nahi bikote egonkor batean, baizik eta zuetani gauden, hori da, bi pertsonen artean gaudenean, edo gehiagorekin gaudenean, ze importantea den ere komunikazio hori, ez? Eta batzuetan ez da ematen, eta ematen du, bueno, nik buruan dudun hori gertatzen ari dela, eta baina ez da horrela, ez? Nik ez dut guztiz argi izango, ez baizut galdetzen. Eroso zaude, gustora zaude, horrela nahi duzu, ez? Eta kontrara, ez? Batzuetan pausu hori ere ez dugu ematen. Orduan, bueno, bai, ari gara dantza batean, gorputzen dantza bat da, eta gorputzek noski badutela hizkuntza propioa, ez? Hizkuntza ez berbala den hori, baina batzuetan ere, bueno, ahozko komunikazioa ere erabiltzea komeni da, baina zuzen ere hori, ez? Komunikatzeko gure artean. Bai, laguntzen duelako ulertzen eta beharrezkoa. Eta urduri nago aipatzea, edo beldurra daukat, edo baino batzuetan emozioak ere nolabait ere zentsuratu egiten ditugu, eta orduan hor nolabaiteko blokeo bat ere etorri daiteke, ez? Eta, bueno, komeni da, ez? Askatasun guztiarekin nolabait ere, askatzea eta libre izatea gure momentu intimo honetan, ez? Dudik gabe. Jo, eta honekin lotzen dut berriz hezkuntzakin, ez? Eskenetako, ez? Hezkuntza eta zuretako ere badakita. Zeinen importantea den, ezagutzea, ulertzea, elkarbanatzea, elkarbizitzea, osea, elkarrekin gaudelako denbora guztien orden, zeinen importantea den. Eta lehengo saioan aipatzen genuen faktor sorpresa, ez dakitzer, batzutan ez da egonen. Bai. Ez? Hau ere aipatzen zenuen itxaso agendan sartu hartugula, ez? Gure elkarretaratze batzutan. Bai, ematen du sexualitatea eta, pixka eta arriskuetatik joan gara, ez? Baina batzuetan ere, arriskua ere izan daiteke lekua ere ez diogula egiten, ez?
Bueno, bai, egia da ez, gizarte honetan, nahiko, azeleratuak bizi garela, gauza asko ditugula buruan, ez, eta batzuetan, plazerrari ez diogula tartea eskaintzen, ez, eta hemendik bai gustatuko litzaidak mezu hori zabaltzea, ez, hain zuzen ere, plazerrari ere batzuetan lekua egin behar zaio, ez, eta batzuetan da, norbere burua, gaur jango dut ez dakiz zer, emango dut paseo bat, ez? Hau da, bakardadean ere plazerra, sentitu ezakegulako, eta agian, ez dakit, beste pertsona batekin ere adostu ezakegula, aizu, hartuko dugu tartetxo hau guretzako, emango dugu masaje bat elkarri, ez? Eta batzuetan ere importantea da, bai, agendan sartzea, ez? Plazerrantzako momentua, ostegunetan guretzako, ez? Edo demagun, ez? Seme-alabak dituzten familietan ere, bai, badakit, ez? Zaila dela igual, ez? Aurrak non utzi ezak ezer, baina zinemara joatea, edo horrelako zita bat izatea, gure bikotearekin ere importantea da, ze, nolabait ere sexualitatea ere egunero urestatzen den hori delako, ez? Eta orduan, batzuetan horregatik esate dut, agendatu behar ditugula gure topaketak ere, ze biztelaz dira ematen batzuetan, ez? Orduan importantea da, geldituko gara, ez? Eta hartuko dugu guretzat tarte bat, ez? Bai, guztiz ados horrekin, eta unitzetan, estrategiak iten dugun bezala bertze gauza batzuk iteko, ez, edo kirolaiteko, edo lagunekin gelitzeko, igual egin barko dugu armatu kriston estrategia, tu aurrekin, edo ez dakit zer utzi balut alde batera, hau pasteko, eta netako da funtsezkoa. Funtsezkoa dugu gabe. Ez, bestela gero zenbat kexea ditugu, ez dugu larrutan, ez dugu larrua jotzen, ez da sortzen, ez dugu intimitaterik, batzuetan bilatu egin behar delako, ez? Edo ez dut aukerarik ligatzeko, klaro, igual, etxetik noski igual aplikazioen bitartez ligatu ezakezula, baina batzuetan ere atera egin beharko zara, ez? Eta zure zonalde horretatik, ere osoa den, zonalde horretatik ere, nolabiteko urrengo urratsa eman beharko dutzu, ze bestela, eserita gelditzen baldin bazara ez dakit etorriko den. Igual bai, eguzkiak jotzen dizulako momentu horretan eta plazerra sentitzen duzu zure azalean, ez? Eta oso aberasgarri izan daiteke momentu hori, baina nolabait ere batzuetan plazerraren bila ere joan behar gara, ez? Bestela, batzuetan plazerra bera gure bila etortzea zalantzak ditut horrekin. Eta nola den joku bat ere aldi berian, ez? Nizetan, hasiera baten izaten da, bakoitzak bere estilora, bere moduan, ez? Baina sedukzio joku bat, ez? Eta horren zugo bilatzen duzu espazioa, bilatzen duzu modua, zurekin egoteko, ez? Gero zerbait luzeago, egonkorrago, elkarbizitza bali badago, ja galtzen da pixket joku hori. Orden nola, joku berdina sartu eguneroko elkarbizitza baten, adibidez. Bertze modu baten izanen da. Baina, ez, ni etengabe bali manez pertsona berriek ezautzen, maten hau normalizatzen da, ez, txute hori, maten datzuna, ez, eta desira goten dena piztu ere bai, eta interesa, ez. Baina, harreman luzeagokotan nola erein barra den, bai edo bai espazio hauek. Bai, hori da. Eta batzuetan ez da, orain hartuko gu tartea, igual modu bat izan ditake, baina ere igual programatu dezakegu. Ze datorren igandean, datorren ostegunean hartuko dugu guretzat tarte bat, eta hori ere, importantea izan daiteke tarte hori hartzea, eta bitartean ez da ezerrez egitea, baizik eta igual hori, momentu hori iristear dagoelaren seinale hori niretzat ere, ez dakit, estitantea izan daiteke, edo jolas bat izan daiteke. Ez, Marcos Saezek solasten du espera erotizante terminoan, ez? Eta niri duritu zitzaiten superpollite nola esperatzea, nola zerbait, sukaldatzen nahi garenean bezala ustea horrez, edo reposo, ez dakit zer, nola pizten alduen erotika, ez? Nola izaten aldean erotizantea bakarrik. Hori da. Eta ere, aktibatuko direla hainbat, ez? Gure gorputzean aktibatuko dira hainbat gauza, segurazki oso plazenteroak izan daitezkenak, ez da? Bai, pixket bueltatuz, guri gaten garela, ez? Lotzen dugula gauza desberdinak, pixke bat ere arriskutara bueltatuz, ustut gaur egun ere arrisku alarmak piztentuen gauza hundienetako bat direla, ni behintzat nire kontestuan ere ikusten dutelako, bai pornografiak sortu duen alarma, bai beste eremutan ligatzeko modu bakarra. Honek pena baten hau ere bai, ez? Ligatzeko kontestue besta edo alkohola, ez? Eta artean kontsumoak dauden eremu bat izatea, eta hoi, ze polita izan entzen, bertze eremu batzuk ere bai, ligatzeko, ez dakit nola erran, tresnak edo... Bai, edo espazioak bera ligatzeko aukera ematea, ez bakarrik bestan, ez? Eta gero pornoarekin lotzen dut ere bai, eta kriston alarma sortu da, kriston beldurra sortu du, baina, pornoa ere bai, drogak bezala hor daude, ez? Guk iten dugu kontsumo bat, eta igual gaztei hezkuntza sexual on bat ematen badiogu,
kapazagoak izango dire pornoan zer den bereizteko eta horrek ekartzen aldizkien momentu txarrak, exigentziak, presioak, ez? Nolabait, garatuko zutela kritikotasun bat, ez? Eta zeinen importantea den, gauz bete ezin dugulako debekatu, baizik eta bai erabilera bat itea. Hori da, bai. Asi que gure... Listo, ez? Bai, eta mila arrisku ere izanen direla, baina, bueno, zenbat gauza bat diren, arriskutik kanpo ere bai, sexualitatea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.